Gamerauntxira! Gamerauntxiak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Kaixo, ongi etorri Gamerauntziaren mozgarren denboraldiko 7. atalera, eta oin konturatu naiz Lander ez dezutela ikusiko, baina kamera ahaztu zait berea gehitzea, beraz orantxe ikusiko zute. Igual hobetuta dana. Bai. Bueno, gaurkoa denboraldi orain bai ikusten dezute. Denboraldi hontako mozgarren 7. atalea da, guztira 104. Eta bueno, gogoratu astero bezala Gamerauntziaren Twitch kanalean ikusi dezakezutela irratsaioa astelehenetan arratsaldeko 5:00 aurrera. Horren ostean, naiz irratian entzun dezakezute irratsaioa bera, astearteetan gau 12:00 aurrera. Eta bueno, bukatzeko baita ere komentatu, betiko plataformetan aurkituko dituzuela, badakizute, bai podcasten plataforma, arrosazare izan daitekena, iVoox, Peertube, Spotify, edo baita ere bideoi daukionez, adibidez, Peertube eta YouTube. Bueno, Gamerauntzian komunitatea bakizute ez dela mugatzen soilik irratsaio honetara, baizik eta Gamerauntziak geure Telegram talde badaukagu, Telegramen sartzen maziate eta bilatzeian Gamerauntziak idazten mazute aurkituko dezute taldea. Eta aurrekoan gauza esan nuen Damian egongo zala, baina ez da egia. Damian urrengo astean ja egongo da, ez bada ezer gaizki gertatzen, espero du ez. Galduta dabil. Bai, hori da. Baina ondo dabil. Bai, hori da. Eta bueno, ni Aritz Odrosola naiz, eta aipatu duten bezala, gaur ere Lander Unzueta gurekin dago. Kaixo Lander. Haupa, gaur espanazen barriro Robolanderren bihurtzen. Ze, ikusten dabil hor dabilela nire sari edantzan barriro. Koponduko dozu negozio da pori, baina momentu sufritzen, da. Bueno, ez beharra hau, eta Landerri izkarrak eman nahizkio, ze gaur irratsaioa egitea kasi mirari bat da, ze denborarik ez du izan Landerrek eta ia, beraz. Ezker bat... Bai, hori, igual komentetakotan, ez da, gaur izen gara Iruñan egon gara, gure taiertan, justo sarean euskaraz jardunaldi zen baitzen ebili gara. Euskarazko bideojokuek eruten ez, bertako, Iruñako nerabileri eta bar. Aztakeri betzena, jente piloa, eurre galtzera. Orduen, hemen gabiz, apurbete allimitezetana mugara irratsaioa egiten. Seinale hona da ez, jende asko baldin badago, interesa badagoela zen nahi du. Horrekin geratu da. Negarria, baina bueno. Lander, zer ditzuzu albistekin azte magea? Baina, etxik aurrera goaz. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Aste honetako lehenengo albistie apurret berezitxu da. Egiz izan ez duz jakin sartun edo ez, kanpoan itxi, aipatu barik. Baina ez dugu emongo bueltan dirik, Game Freak Studioak Pokemonen arduradun nagusi zedanak, datuen lapurreta erraldoie jasan dugu, egun pare bat, okerspan abien, edo atzoiz izan, ez dakitzea. Tanetareko ikusi ditugu bertan, Pokemon sagako iraganeko jokuen kontuek gehizen bat, baina baita etorkizuneko titulunak ere. Holan, Pokemon sali entzat seguruenik berezizena edo altxorra izango dana, alboratutako diseinuek eta spriteek eta alakoak izango dira, ez? Egon gara ikusten, batez be, 2. belaunaldiko, 3. belaunaldiko Pokemonan diseinuek desagertu zirenak, edo idea batzuk egon dizenak eta ez zirenak guztiz ikusten. Adibidez, hor, nik ikusi dutan gauzarik berezizena seguruenik, jakin zala aspalditzik, baina Latios eta Latios besti, ez da, legendarizoak. Euren diseinutik jaiso zala, edo hortik apurru eta erdibidien geratu zala Blaziken, dala Tortxiken azkenengo evoluzioa ez. Hortartien erdi jaiso zala eta gero zatitxuen biezela, aldatetik Blaziken geratu zen, eta bestetik Latias, baina berez, sprite originala zan nolako Latias bat izango zana, ez? Txorio moduko bat,
Eta arpeize Blazikenena deko zuzenien. Bai, oso kuriosoa. Osa, aspalditxik jakindan gauza badala, baina ez dugu inoiz ikusi benetako spraitik, eta alako gauzek ibili filtretan, nahiko berezitzuek. Osa, bueno, horrek, holako filtrazioak esker dutzen diretana, ondo datoz, azkenien laskut eta geratzen dizen gauza dire, Pokemonen histori zen eta bar. Urtetako misterioak argitzea. Hori da, eta ikusti ez, benetan ze plan egote ziren, nire kriston peni egote duzte, alako arte kontzeptualak eta bestelakoak. Ez argitaratzi inoz, bez? Osa, borrekatara, Nintendok Mario Gaz, Zelda Gaz eta haitzen izen dugu, eta gero ez eta gehiago itzen dugu ganera. Ze alako garatzaientzako aurkezpenatan, edo arte liburu berezitzen eta askora ikusten da, bez? Da nahi pila guztiak ikusti zelan ibili dan proiektu, Eta gainera jakinda, Pokemon dela, uste mundu mailan dela alako marka komertzialik importantenetakoa, bideojoko tamentza seguru, diru gehiena sortzen dula. Nintendo hor, kriston filoia aukazu, sortzen badezu, arte liburu bat, edo ez dakit, pelikula dokumental bat Pokemon Game Freak barruan gertatzen dianak, eta garapen prozesuan nola izaten dan, eta sormen prozesuan nola izaten dan. Nik ez dakit, batzutan ez ditu aprobetxatzen gauza obioak dianak errentagarritasun Nintendok. Baina, bueno, auskalo. Jo, nik uste ez dena beran Game Freaken historizegaz eta hor deko zuatateko dokumentalak eta ez alako telesaltxue eta tateko errez baten deko zu. Ze estudizo txikiz izan, olako gauza super underground bat, aldizkariz da sartun debiltzi zirela eta hauren konture, eta hortik gero Pokemon jaizo zela. Oso historizio politxe da, eta nik ustetelako gauzari garrantzik izan bierko dakila, euren aldetik, azteko da baina, garatxadien aldetik. Baina, Lander, filtrazioa bakarrik ez da izan, ez? Gauza egon dia. Ez dirego nolako gauza politxek bakarrik. Urrengo filtrazioa oso aproposa leike guretzat, baina eurek Pokemonen hartu edunek ez ziren oso posideratuko. Ze Pokemonen bigarren belaunaldiko berregitien, remakeen iturriko die filtre da bai, Heart Gold eta Soul Silver jokuenak, esango nekela nire Pokemon gogokona dizela segurunik. Horren iturriko die ez, filtre da osorik, orduen, bueno, zeskatzen dozku horrek, ronjakak edo eraldaketak ikusteko aukerie, igual port natiboak bai, segurunik atzera botako dauzela alako guzak, publiketan badi zen, interneten. Baina, bueno, azkenin da bide bat, bai jakarrantzat edo garatzaientzat ezagutzeko zer dauen, ez, jokuen barruen, kode osoa, goitzi beraz lanen dabesan gauzak, eta igual beste modu batera berrera biltzekoa, bai, osak ikusko dugu horregaz ze pasetan dan zehazki. Nik uste, hau, ordaindu diola Nintendoren abokatu bufetak, hacker batzui, hau filtratu izaten, etorkizuneko negozioa izan dezaten. Ze amendik aterako dian demanda pila, ezke jolas bat ateratzea zoaz berregite bat, gaina Landerrek izan dion bezala, Landerren gustokoenak dira, baina dira super klasiko batzuk, eta iturburu kodea filtratzi zute, ezke... Azken aldean Nintendo pixe da bil. Ez da gizerta, bueno. Baina gertatzen dira gauza filtrazioak, así que... Bai, talako gauzak, bueno, lortziko bat ez joku sarrak izen da, eta bueno, bai, aurrera soaz. Baina, bestelako filtrazio potentiago egon dire bai. Azteko da behin, Switchen oinordekoari buruzkoak, ez teko ez alako datu sororik, besterik parik, baina bere, bueno, kode izena edo barne izena filtre da parriro, Aunces deitzen da, ez da antzuten dugu lehenengo aldize, baina aurrekotan igual espan horren besteko pisue edo garrantzi zeukitzen, ja badakigu, holan deitxe dutxila Nintendo barruen, kontsola barriz ere, osakeia hortik zelakoak urteko dizen, baina ez da hori bakarrik ezagutu dugune Switch barrizegaz, dakigunez, Pokemonen 10. belaunaldiza, ondino barne izena dekona bakarrik, kode izena deko, gaia deitzen dira. Baina bi berzio euko deuz antzadanez, bat izango da Switch originalerako, eta bestie, Aunces honetarako Switch birako. Orduen, horre belaunaldi arteko jauzi bat egongo da, segurenik, bizien artean, eta ieselako aldaketak edo desberdintasun dauzen bat abestien artean. Beira, Switch VR-en kode izen hori berriz ateratzen da, orain guaian neiko konfirmatuta da hola zan daiteke. Arra erutzen zait, Lander, hau ez dakitak izun, baina Aunces esango nuke
hitz ingles bat dala, eta arraroitzen zain Nintendok ez ibiltzea izen kodigoan izen japoniarren bat. Baina, Bueno, ez da bezala biltzen normalian, Bitxu adibidez GameCube Dolphin Sun, adibidez. Izena bainenaz gogoratzen, baina eta jokuetan barneko diek eta estiralakoak izeten, adibidez Breath of the Wild King, detxe esan zuzenien, erregia esaten orduen balako gauzatzuk egon dira. Curioso. Eta, uste filtrazioa horrez dela bukatzen, ez? Ez, dauda igual horre egitena, zalantzan esan edo ez, baina, beste Pokemon joku bat ezagutu dugu, spin-off moduen. Eta oso interesgarri da, Synapse kode izena deko, baina bere generoa filtre da. Eta MMO bat izango da antzadanez. ILSA Studiosagaz batera garatzen dabiz, Joker Spanabil dire Perlan eta Diamanten berregitien arduradunek. Orduen ia, zelan urtean hori, edo ze justo estira oso remake maitatuek. Baina, desde luego, MMO bat Pokemonen barruen, da saliek eskatzen daroiena, denpora piloa, ikusi zen dugule, salien jokuetatik eta hola, badago beste proiektu batzuk. Baina Nintendo ez da guztiz sartu horretan, Bai, interneten badaude alako Pokemonen jolas moduko batzuk, non eskatzen dizuten ROMa, berak eskatzen dizu, eta jolasa ejekutatzen da zure ROM gainean, hortik ekiditen dute legaltasunaren aspektu hori. Eta MMO bezala funtzionatzen du, mapa berdinean ikuste dituzu jende pila bat, eta kosmetikoa saltzen dira, eta bar. Hortaz, nik uste demanda asko zegola aspektu sozial bat izan dezakela. Aspektu sozial bat izan dezakeen Pokemon bat izatea. Eta nik uste MMO bat exito totala izan daitekeela. Ikusi beharko egiten duten edo Pokemon zaharrak bezala bidimentziotako bista isometriko horretatik egiten dute mundu irekiko Pokemonak aprobetxatuz. Nik uste zuk izan badezu, konpainia hori izan dezuna, Pearl eta Diamond egin zituen remakeak, nik uste hori hartu dute zeurazki bidimentziotakoa izango dela. Arraro irituko litzake irudimentzioa bezana eta mundu irekiko azkeneko Pokemonak Arceus eta hauek bezala. Baina, funtzionatu ezake, eta gainera bakigu MMOak eta hauek kosmetikoak eta sartzen maituzu, dirua sortzeko makina diala. Hortaz, Nintendo urrezko joa egin dezake horrekin. Bai, eta asmatzen badaben, erdi oinarri honak eitzen badabezan, hor badeki urtiek eta urtiek, joku barrez egatuten remakeek bestelakoak, MMO moduen, eta nahi da bena eitzen, alda eski gelditzu barik egongo dira. Bai. Eta nik uste, Pokemonak izan ditu zea hori, aspektu, borrokak egiteko zure lagunekin eta bai, pixka falta zaiola aspektu hori munduan bertan kooperatibo bezala ere ibilializateko, edo nik uste horrek gaurrengo jolasei hori izkatzen zaiela, da aspektu sozial hori, eta nik uste exitua izan daitekeela. Erabaki hona irutze zait Nintendo horrena, berandu, ze urte asko damakite MMO motako hauek, baina hobe berandu inoiz ez baino. Lander, ikusten dut filtrazioen tartean baitare gustatuko litzaiguken gauzak ere filtratu dituztela, ez? Lander galdu deu, momentuan ez. Neuk esango, filtrazioen tartean baita ere publikatu dira Game Freakeko 2000 langileren datuak. Eta bakigu filtrazioak bideojokoenak ez diala legalak, azken finean delitu telematiko bat egin da. Baina informazio hori guri mundu honetan gabiltzen nahi intereseko irutze zaigu eta ondo aparetxatuz gero polita izan daiteke. Baina jada puntu batera daño langileen datu pertsonalak ateratzen dianean etzaigu oso ondo irutzen gauza horiek. Ez dakit ziur, nik ez ditut ikusi datu pertsonal horiek, ez ditut nahi ikusi ere, egia zen. Baina datu pertsonalen artean,
egon daitezke ez soilik izenak eta bizenak edo helbideak, baizik eta egon daitezke datu sensibleagoak hortaz. Gauza horiek ateratzea ez zaigu irutzen legezkoa eta ez etikoa eta ez da inor benefiziatzen duenik ere. Beraz, horrela geratu beharko da, informazio bat interesgarria eta kuriosoen zaigu. Baina, gauza bertan, komenitzian gauzak ere etorri dira. Eta, hurrengo albisteakin jarraituz, futbol manager 25 buruz da. Jolas hau, Sega argitaletxeak eta Sports Interactive garatzaileak egindako jolas bat da. Neko mitikoa da, Football Manager 25. Football Manager saga. Joko honek ez du konpetitzen FIFA edo leno pesana Football World, ez goratzen Konamina izena. Baina, bere nitxoa dauka, eta nitxo horretan, jolas horrek arrakasta limitatu daukala esan nahiko. Eta, Football Manager 25, aurten zan ateratzekoa, 2024an hasieran. Eta, duela, atzeratu egin zan, azaroko 26ra. Eta, orain dela, duela 10 egun, ez barkatu. Duela 10 egun, anuntziaztu zuten, azaroko 26an publikatuko dutela. Hortaz, hori da, bai. Atzerapen beste bat izan du, badirudi, pentsa, 2024an hasieran atetzeko jolaza den bada. Eta azarora barin banoa, iaia urtebeteko atzerapenakin dabiltzala. Eta ematen du, garatzaia garasoakin dabiltzala. Arraroitzen zait lander, ze jolas hauek normalean ez dute revoluzio handirik izaten, mekanikatan, motor grafikoan, normalean... Baina bengoan justo, bai. Bengoan justo, bai, iraultzan dibet, dala garape motorez aldatu indabela, kotxik bera. Eta horregaitzik dabiz arazoakaz. Alan dabe, emoten dabena gaitzik, garape motoriaz aldatxigaz batera, beste erabaki batzuk hartzen da bez. Jokue bideratzeko gehiago, ordainpeko badukizetara, mikrotransakzioak eta alakoak, hori moten dugu, trailerrien ikusi aldana gaitzik, zenako txiro askazaiako ikusten baduzu trailerra. Eta orduen, klaro, ja hor dabiz gauzasko aldatu gurien, jentie saliek ez dabiz posik, eta itxak izen hartien atzeratzi erabaki bien. Zezken finuen, zuk esan duzunez, oin 10 egun iragarri zan jokue, oin ez ebez, eta erreserbak abiatu bi izan eta dana, jentia izan, ja, martxan, eta hortik egun batzutara, ala ez, atzeratu ingo dugu, eta azkenien datorren urteko martxoan, oinuko egunik barik, estreneko da, hor, dabe gauza superrarraro bat, ez dakizela horrek nundik jo bez, eta jenti osoa zerre dabil, klaro, ze erreserbak martxan dauz, ez dabe zerra ipatu horren inguruen uste ganera, orduen, oso ondo. Eta aitzakize da, hainbat kontu esperotakoa baino geldoa joan dizela, taldi topera dabila lanien eta baina ez da bera lortzen, orduen, ez dakit ze puntutara ino dizenpenetako arazoak, edo apuretan tiran da bizen ez, salien mundue, auskala. Txatean, norbait erabiltzaileak komentatzen du. PC Futbol 8 ikaraturik, PC Futbol 8ak ikaraturik dauzkala, eta ez dira ausartzen jokoa ateratzera. Por supuesto, hori ze aipatzekotan izan gara, bai. PC Futbol, nik uste astero edo agian astean birritan atzeratzen da. Nik ez dut inoiz ikusi bideo jokoaten beste, adar jotzea ez dut esango, ze adar jotzea gutxienez konotazio ona edo humoreko badauka, nik uste dira estafa badala PC Futbol 8akin gertatzen nahi dana. Baina, ez dakit, kuriosoa. Bai, guraldetik, hor, aipatu behar da ez, jokue berez, euskeraz estreni berzela PC Futbol 8. Euskeraz, ahotsakaz eta dana, edo hori izaten man, garatzaiek. Ja, gure zalantzeko ikikendu zen azikeratik, komenten genuen irratzaioan eta dana, horrek espala itxura honek eukitzen. Eta denpori egaz, joan da PC Futbol 8, berantza,
Ja uste dut ez dela, ez da bela astero atzeratzen, baina esan bala, bueno, urtengo dala, aste pare bat falteako, ez dakizer, beti atzerapenakaz, eta eta ja dagoena da meme erraldoi bet, mundu guztiz berari tipori adarra jotzen, eta dana oso eskaz. Osea, garatzaia da una partida más izena du, eta deitzen diotena da un retraso más. Eta gainera, olain dela gutxi ikusi nuen, eta eske ja, horren albisteak ateratzen zaizkin nik uste parra egiten dutelako, nahiz eta ez den parra egitekoa. Tipoak esan du, exito dukitzen magu PC Futbol 8 bederatzi ateratzea zergaitik ez. Ni ja ez da. Osea, jendeak tonto atzeiten ez garpeira, eta lotza herri gara tipo horrena. Nik uste ja egoten dala, ja, horren beste meme da ipatut esanak, ez? Horren beste txantza da oso horren inguruen, garatzaiek berak esan da, ala, bani horrek asko batera noa, eta holan igual ez diretorko horren beste nire atxetik, ez dakit. Baina, estafa dala, bai, argi eta garri, Eta ero baitara enteratu, entzun nuen, hainbat youtuberri ez dakit epaiketa sartu dion, edo bentsat amenaza endi, hola, epaiketa emango ditula, hau da. Arduatu zaite jokoa bukatzez eta ero egin beharreko guztiak intzazu. Bueno. Ja, baina espauen bukatzeko jokurik, Hori da. Ze hori, betikoa, horre inban deialdi bet, prentsako, David Diri eta bar, ikusteko joku erakusteko lehenengo biderrez, dana izan kasartze bat, joku bertan momentuen konpiletan, akazak emoten dut zen, spam erakutsi ez, osea, menu pare bat erakutsi bazen, eta alan dabe bertako datuek eta ziren egiazkoak, ziren momentuen jokuek kargeta ban ez, berak sartu niko gauzak ziren, erakusteko da listo ez, esango dugu. Orduen, joku hori ez da zitzen da, punto, ez da besterik. Hori. Bueno, kasualidatea da PC futbolen ere genero berdineko jolasa denean gauza berdina hartatzea. Espero du ja azaroak 26an aterako dala, ze ja urtebeteko beherandutzea izango litzateke, eta nik uste jolas horrelako bat bere daokion datatik atzera zentzua inbeste ez daukala, ze plantillak futbol taldeen agazko aldatzen dira. Hori baina martxoan urtengo dela ja bai ez da dute, bai ez da dute, egune ez, baina martxorako doa baiela bai, martxorako izango da, eta pentsatzen dugu aberrondo ateratzen dan, eta motor grafikoa ez aldatu gaute, horren arazoa izan dela espero dugu, eta ondo aterako dela. Normalen ez da garatzeat izan problemak eman dituna, beraz. Izan daitezke problema puntual bat, eta... Bai, eta lehen bai patu duzu nitxosko sagi dela eta egize da, baina aldi berien jente nahiko txu batzen dugu, Bai, nitxo handi dauz. Football Manager 2024ko datuk ikusten dabil, eta egunien izi 70.000 jokalari batzen dugu, orduan. Azkenien, badau hor saki, eta arraro da zegotie jente gehiza, alakoak gehitzen. Futbol agaz bat, ez nitxosko publiko hauka, baina nitxosko publiko hori oso fidela da jolas honetan. Eta denbora asko pasatzen duena jolasean, zenbait ikusitu duta. Hortaz, nik usteet hobe atzeratzea, nahiz eta denbora asko baldin badare, gezki ateratzea ginen, eta izan duten bezala. Ez daukate espediente txarra gauzak eskin izan dituztera, beraz. Mundu guztiari gertatu zaioke momentu puntualen baten arazoat izatea, hori dela pentsatuko dugu, eta listo. Hori eta, beste albiste, igual posgarrezeo batera pasatan gara, ze joku mitiko bat, azkenien estreneko da ordenagailuetan. Red Dead Redemption originalari buruz gabiz, berez, aspaldi, 2010en estrenesan bideojokue, lehen aldiz PC-era alduko da, urrizen 29 zen, ja laster ikusko dugu, eta ez da bakarrik helduko, berez pantxinogaz batera, Undead Nightmaregaz batera helduko da ordenagailuetara. Plataforma aldetik, Rockstarre, portein dela moten dugu, ez da bakarrik Rockstar Games plataforman estreneko, PC-koak Steam bidez ere erosteko aukeri euko dabe. Zoritxarrez, nahiko garestitxu helduko dela moten dugu, 50 euroko presizo euko dugu Red Dead honek. Claro, azken finien, ez dela remaster edo remake bat esalako ezebez, da joku originala, bere izmena egota, eta alako, tontakeri pare bat, ez tontakeri zek esan dugu, baina, ikusa txiki pare bat gehitzute besteri parik. Orduan, izan presizoa nahiko potentia da, kontuen hartun de,
originala bere gara izen, presizo horretara erosi gendule, ezta? Eta gainera ze Ordu, datatan datorren. Hau da, Red Dead Redemption 2 ja PC-en badago, eta hori baino, bastantez berandua dator lehenengo edizioa, beraz. 50 euro jartzea gainera oso gaiztea. 5 urte berandu hau. Jo, pentsa. 5 urte. Bai. Bueno, berez, maizulan bat, ezagutzen duzu moduen, Rockstarreko dire Grand Theft Auto sagien garatzaileek, eta Red Dead egaz, kitsi gora bera, hori zen bien, Grand Theft Auto oinarrizek kopiatu, baina cowboyen eta urruneko mendebaldien Far West horretako girotxi egaz, azken finean. 1911ko Ipar Amerikan barrenatuko gara, eta, bueno, Red Dead 2 aipatu duzu, baina berez da, joku originala da Red Dead 2 kontutan histori zen hostien agertzen dana, ezta? John Marston protagonisti egaz, bere antxineko taldien bile joango gara, gaizkien eta maltzurren taldien bile. Eta, bueno, hori izan apurut histori ze, John Marstonek zelan bukatu dauen horren bile juten, zein bere testu ingurue, ja ezagutzen dugule, oso mitikoa da, eta bideojokuen munduen seguruenik dauen historizorik pasagunenetakoa da. Baina lan dabe asko merezi dugu, joku honek, grafikoki ikusten da, baina beresmina egota eta txorradatxu pare bategaz oso ondo ikusten da gaur egun bai, naiz eta 2010ko joku izen. Eta niri gogoak emostiz barriro bueltetako, Bai, aspalditik eginean esaten Red Dead Redemption lehenengoa zergaitik ez dute ekartzen PC-era, ze gainera jolas bat kontsoletan garron gutxi edo ia bat ereztuna salduko da. PC-era etortzen bada eta minimoki mejoratzen badute salmentak izango dituzte, eta gainera jende askok izango du ibiltzeko aukera, agian PlayStationa ez zaukana, eta lehenengo aukera hori ematen diozu. Eta bueno, ematen du Sonic asko tardatuta, baina entzun dula komunitatea, eta ekarri dula. Esan dugun bezala, presioa igual pixea gareztigia, baina, bueno, altxor bat da ibiltzeko. Eta... Hori izan bierra, Rockstarrek hauze bera kaleratu bala, igual horren beste hobekuntza barik, baina igez, PlayStation 4ako eta Switcherako estren esan Red Dead, bere mugatxu ekaseta, baina, bueno, PC-koa izango dela behin betiko berzinoa, definitiboa, hobekuntza danakaz, DLSS, FSR, aipatzen dire, HDR-gaz jolastiko aukeri egongo dabe bai, orduen, usa nahiko interesgarritxu edauz, naiz eta zizen benetako remaster bat. Bai. Eta, bueno, txatean komentatzeiku norbait erabiltzaileak, bueno, ezaten du, ez dakit zenbat egongo diren ados honekin, baina jokoa lehenengo egunean bezain ondo badoa, ez dago zertan presioa jaisterik. A ber, jokoa altxor bat da, eta bai, merezi, 50 euro ordaindu behar baituzu, jolas honeatik merezi du, hori egia da. Ero komentatzen du Super Mario. Baina, zer nahi dugu esan, ez esan. Horren ondo joate egaz, PlayStation 3-en sufritzen joate zanien, eta egazkin baten bihurtzen manien PlayStation 3, Ez da, pentsatzen zen nahiko gula lehenko eguneko sorpresa edo zea hori egiten badu. Baina hori joku berez, kontsolatan sufritzen estrenezan, bere gara izen, niko eske Play 3-en gogoratzeot, zala, hor frame rate jaizten denpora guzti zen, kontsoli sufritzen mugitzeko, baina bai, asko merezi daben joku da. Tere komentatzen du Super Mario 60 euro balio ditula. Imaginatun zet esan nahi dula kalitate hori daukala, merezitu lukela 60 euro patzea. Tere euskarazko itzulpenakin, 80 euro. Bueno, gaur egongo prezisak orduan, ez da? 60 euro, holantxeko gaz. Hori da. Bueno, Lander, albiste labor batzu dauzkau, eta uste, lehenengoa Steameko festarekin datorrela, zuri gustatzen zaizuna, asko? Bai. Askotan aipatzen dugu, eta ematen dugu 20 barriro gabizela honegaz, baina urtien birritzen bakarri pasatzen da. Steam Next Fest dator, gaur hasiko da, urriko, 2008ko urriko edizioa izango dana. Eta ondo dakizuen moduen da, demoan jaialdiz, ez? Eundaka demo bilduko dabez Steamen. Gehizen bat, baina laster estrenetako dauzen bideojokuenak, badoz beste batzuk, erdi prototipoak dizenak eta bar. Baina orokorrien, beti aipatzen dugune, bideojoku barrizek ezagutzeko aukera itzela dela, holako susteko pilo agoten dira, eta niri pilo guzti date bai egotie
jarraitzen, ez? Beste erabiltzaile batzuen aurkikuntzak, bate-bateka aipatzen dabela, hau oso ondo dau, eta justo genero honetakoa da, ez gure ikusten aspalditzik, ez dakiz zer, da hortan murgiltzi da pila guzteat, Gana, azkenin demoa dire, eta asko jota ordu betien gehizien da gainitzutu dugu, orduen aukera politzea hor, danak batera, blokera jaisteko, dizkarretako, eta arrazaldetxu baten, probe bili. Eta hengoan, gauza nahiko interesgarritxu da, hor trailerra dekogu, danetariko bideojokuek erakusten, shooterrak, estrategia edo kudeak eta joku edeko guzor, Battle Train eta lakoak. Aspaldi izan, aipatu izen dugun Anton Blas B atzeratu indabe, eta justo demo barri bategaz helduko da Steam Next Festera. Baina, bueno, horize, oso joku ederrak, anera, PC-ko jaialdi beti zen da, beste genero batzetan sakontzeko errestasun gehiago dauela guzti dut, bai? Askatasun gehiago goten dala garatzaien aldetik, edo anistasun gehiago orokorrien, eta beretan, hori pila eskartzen duten gauza da. Orduen, badin etxuet, uste dut, oin, gaur urriak 14 hasiko da, arratsaldeko 7etan okerspan abilen, eta aste bete erango du, demoan festiek, bilatzaile egongo da betiko moduen, alik eta arrezen topetako demoak, generoan arabera, geizen jolasten dizen jokuen arabera, orduen, ez da batxakerik sartun eta probe. Hori da, bakizute. Zuzenean erratxa ikusten aizatenak, erratxa amaitzeakin batera, jada joan Steam irekitzen, ze bertan izango zut eta Steam Festaren hasiera. Eta... Horizia, bai. Lander, hau, zuk zautuko zu, nik ez nuen Masahiro Sakurai zautzen, beraz? Zelan ez, etxaritz. Hau da... Izenakin oso txarra naiz, egia esan? Garatzaile japonen arrartien hornetarikoa, laboratoriko Masahiro Sakurai, dala Kirbyn sortzaileek, Kid Icarus, Super Smash Bros. Alako saga ezagunen sortzaileek. Ez hau zeitu jolas hori, bai. Bueno, eukideu ja ustot 2 urtez, YouTubeko kate ezagun bet, ebiltzen zela bertan bideojoko gintzare buruzko gomendizoak edo zetasunek, bitxikerizek azaltzen, oso ondo egondan katie, baina ja agur esan dotzo, urri honetan itxi ingo deu kate hori, eta ja beste guza batzutara egaroko da, Super Smash Bros. Berez itxi indeu, osek ikusko dugu ja zozer barrize presetan aztenan edo ez. Baina, horize, 2 urtetan bidizio pilo argitaratu deuz, danetariko kontzeptuek lantzen, hori, segundoko irudizen tasie, interfase eraginkorrak zentzu dizen, jokuen erritmoa, animazioak, efektuek, soinue, gero beste gai batzutan bezartun da, adibidez marketinge edo lanetika, alako gauza oso bitxizek eta berezizek landu deuz. Eta benetan, asko merezi da ben kate bat izen da, eta zoritzarreko eta malgarrize da izti, baina, bertan diko usain bat eta hainbat bidizio, ganera, iraupen batzuk laburtzu dire, motza dire, beste batzuk nahiko luzetxuek egiten dizen duz, Sakuraik. Eta ganera berak asaltzeko dekor eta aurkestiko dekoen gaitasun horregaz, oso ondo dauz. Ez dakit nioz ikusi badozu zen aritz, Super Smash Bros. Ultimate eta aurrekoan DLC-ekaz, borrokalari barrizekaz, normalen itxeman alako aurkezpen oso luze bat pertsonaia barri horrena, bere testu ingurua saltzen, Smasheko mugimenduek edo efektuek eta alakoak zeba sartun da bezan, segaitzi sartun da bezan, zer egondan atzien, eta oso bidizio hona dire, batez pertsonaia horrek maite badozu zen. Eta hori zen deuk itxiko gara bere kate honegaz. Eta benetan, espadozun ezagutzen, joan ikusten, ze itzelak dire bidizioak. 3 galdera dauzkat, Lander, bat da, katea berea pertsonala zan edo bere Nintendoren... Berana zan, Bereana pertsonala zan, bale. Ze berez, Sakurai, beti egon da lotuten Nintendoaz, baina ez da Nintendokoa aparte dago. Bera Sora Games da, estudiza beran ustot, okorrespan abien. Bera erdi orbitan egon da beti Nintendo inguruen, baina adibidez, azkeneko bidizioa, gero guna zela epatzen, izen da Satoru Iwata Nintendon lehengo presidentien ingurukoa. Ze, lan egin hasi zanien Sakurai, Iwatan azpizien hasi zan lanien, berak elkarrezketu du etxon lehengo biderrez, eta horren inguruen berroa apurrete etxen dugu, ezta? Eta, Iwata, Miyamoto, Sakurai, beti egon dire Nintendon aterpien, baina Sakurai iguala apurtzu betu urrun hau ibili izen da normalian. Bai. Ikusi ez dut ez Landera izan duna, ze izen dauden. Kirby, Super Smash Bros. Eta Kid Icarus, bera baldima da horien sortzailea, ze motatako pertsona bateatik ari ganitzeiten. Hau esanik, Lander, bigarren galdera,
kanala egiten zituen bideoak ingelesez egiten zituen edo japonieraz? Japonieraz, baina gero azpititulatute, oso ondo bueno. monteta eta diteta, animazioakaz eta bar, oso txukun. Vale, oso ondo. Bueno, azpititulo aldi mauzka gutxienez, ulertu zakegu eta jendeak bideojokoen atzean zer dagoen zea egitea interesa aldi mau dauka, neko aberazgarra izan daiteke. Eta batik bat oso ondo irutzen zait, horrelako pertsona bideojoko munduan zehat izan dutena, pisu handia izan dutena, eta esperientzia handia daukatena. Horrelako kanal bat egitea urrengo etorkizunei bere jakituria hori erabatean konpartitzeko bastante garrantzitsua irutzen zait, eta bere aldetik kontribuzio nahiko polita irutzen zait. Pentsatzet, ez dakit, kanala monetizatuta eukiko zuen ez, baina horrelako zerbait kasi militantziaz gehiago egiten duzu aspektu ekonomikoari behiratu edo. Bai. Nik uste dut hori gehizien bat izan aipatu dut esan esmaseko bidizio horretatik, baina hartu dutxela ez, guztillo esango dugu. Bai. Eta hortik jarraitzu da bela, baina azkenien bidizio nahikotxu argitaratu deuz, osake normala bai erreta bukatu izena, eta alboratzi, Baina, bai. Eta justu hirugarren galdera honegatik, Juan, kanala izteko arrazoiren bat eman du, edo... Ez, orokorrien aipatzen dugu besterik bali, jaitxingo da bela. Gero igual ikusko dugu barriro bueltan, baina bere helburue beti zen dela, munduko bideojokuek pizkat divertigarri hauek izeteko laguntzie eskaintze saiatzie. Eta suposatzet horregaz ja heldu dara helburu horretara gitxe gara bera, eta horregaz bukatu da bela. Bueno. Ea gero arte bat den, agurra baten partez. Hori espero esan. Eta asko dozu inoz ikusi Sakurai, jarri bideo bat berana, bi agintegaz, bi mandogaz aldi berien, ez mazera jolasten, ikusgarri zera, tipoa krestona. Bideojokoa sortzen habilitateaz diain, baitare baduka, Smash Bros. Bera bere buruan aurka jokatzen. Oso nada. Honek egin ban, duelu bet, berez, ez dut uste inon daunik, baina Undertale-eko sortzailea, Toby Fox da, ezta? Bueno, tipoa oso ona da Smash Brosen, eta bota entxon, alako erronka bat Sakurairi, eta antzadan ez, Undertale-eko garatzaileek irabazien ban, baina horri bizirela, pike nahiko sana okibila beren artien. Apenas dagoela horre dokumentazio grafikori. Lander, albiste polit batetik, txarrera ez, baina beldurgarrira ez? Bai, ze Alien sagi, beldurrezko filmien saliek benetan maitatu da ben frankizi beda. Eta bideojokun artien joku pila ondirek izan, baina normalien akzinora edo beat-em-upetara estrategiara bideratute. Alan dabe, oin 10 urte, jaso genduen Alien Isolation, beldurrezko bideojokue, dala, esango dugu, apurbet amnesia talako jokuen oinordekoa, lehen pertsonako beldurrezko bideojoku oso on bat, ize kultuzko bideojokuen bihurtu dela azken 10 urteetan, sale piloa dekoz, naiz eta ekonomikoki esan horren arrakastatxua izen edo. Eta azkenik, Segak eta Creative Assemblyk iragarri dabe jarraipen bat, 10. urte hurrenan. Ondino ez dakigu ez izenik, ez dakigu ez ebez, ikusi dugun goza bakarra da All Hope sormen zuzendari ze iragarpen txiki bat eitzen, aipatuz ez, eskerrak emonez publikoari 10 urtietan emondotxin babesa gaitxik eta bar, eta azkenik lortu da bela jarraipen bat osatzeko edo eratzeko babes edo laguntza hori biltzia. Eta asko faltea ikusteko, baina egiz izan lehenengoa Isolation horren hona izen da posteko da benetan jakitzie jarraipen bat egongo dela. Nik usteet Alien Isolation dela Alien lehenengo pelikula behintzat dala guztietatik kultu gehiena daukana hobekien errepresentatzen duen jolasa, nik uste. Besteak esan duzun zela, akziozkoa dira eta lehenengo pelikula behintzat honen, nire ustez honena dana, ez dauka puntu akziozko hori. Eta nik uste ondo nahiten dula, representatzen dula. Egia esan nik ez nuen espero jolasonei bigarren parte bat aterako ziotela, nahiz eta esan duzun bezala nahiko harrera ona izan zuen publikoan, baina ekonomikoki itzen ikusten
alako zea izaukanik. Baina, bueno, agian aprobetxatu nahi dute, uda honetan estrenatu dela Alienen pelikula berria, Romulus. Eta, bueno, tiroi hori nahi dute aprobetxatua edizio bigarren bat ateratzeko, edo jendeak gutxienez publizitatea egiteko, hype bat sartzeko bigarren jokura behira. Bastakit, baina, bueno, nik uste albiste hona dela, ze esan dezun bezala, hau eta amnesia eta estilontako beldurezko jolaz hauen non ezin dezun ezer egin aurkarien kontra simplemente ies egiten ibili behartzean, polita dira, nire ustez? Politak beldurragarria, baina esan nahi guztoko jolaza dira, como jende asko nentzat, eta horrelakoak ere komedia ateratzea. Eta Alien bezalako saga ultrahistoriko batek beste edizio bat izatea, pozgarria. Bai, da, batez be girotza aldetik dire onak alako jokuek, Amnesia, Soma eta honek, baina Alien Isolationen lortu biena, ez? Estilo retrofuturista hori, filme originalekoa mantentzie eta apurut edatzi, ez? Sortut egon zana film originalien, oso ondoen jedau, eta eske merezi duan, jarraipen bat. Ganera azken aldizen egon gara ikusten, Alienen eta Alien vs Predator dalakoan beste joku batzuk. Bueno, ez dizela batzuk bai egon dire oso txarto, beste batzuk normaltxu izango dugu, ez? Baina ez dire heldu alako mailara, eta benetan jarraipena merezi duana hau zan. Hau, eta Capcomen Alien vs Predator izarra, bitema bat zala, ja parte itxiko dugu da lista. Bueno, Lander, beste jolaz bat, nik bintzat inoiz ez nula espero, Switchen aterateko zutenik, Bai, eta ez bat bakarek iru azkenien. Hori da. Stalker originalan trilogize, bildumie helduko da Switchera, urrizen 31an, Stalker Legends of the Zone, oin gitzi ikusi gendun PlayStation postera, PlayStation kontsolatarako da Xbox kontsolatarako, baina Switchi hor alboratute itxi bien, garatzaiek, ez da, GSC Game World Studio Ukrainerrak. Eta, azkenien Switchera aruten anime dire, posten naz, benetan merezi da ben trilogi bet da, eta ganera, denetariko berrikuntzakaz eta hobekuntzakaz dator, grafikoki txukundu dabe, interfazi egokitute ez, kontsolatarako eta gintitarako eta bar. Baina Switchen kasuen, giroskopiantzako eta okipen patadantzako euskarriz egongo da, oso ondo egongo dara, suposatzen batez be inventarizo bat akudeatzeko, talako guzak etxeko, oso ondo torreleike, Stalker batzutan. Eta ganera, nik ene jakin, baina kontsoletan moto ofizialak eta hoz, flipeinoan horregaz. Bai, webgunien, euren jokue webgun ofizialien aldire igon, tresna horrek, eta partekatu, da, azkenin mugatute dago ez, editorie bera eta holan, baina neko guzatxuloak dauzela ikusine ban, eta flipeinoan, olako zer kontsolatarako egonda, batez be, bilduma edo trilogi zar bategaz, osea, ikaragarrez da. Horde, nik zerrakitz badauz, interfazi barrezteko gauzak, arman testura barrizek, modeloak eta alakoak, osea, nahiko gauza potentiek. Ez dakit Switcherako helduko badan hau dena, baina espero dut baietz, bilduma honetan jasotzen dugun. Jolaz, esan duzuela mitikoa, oso lotua hon izan dana beti PC-ko mundura, jolaz hau. Egin batean esan dezunez, modagatik. Jolaz honek mod komunitate izugarri fuerte izan du, batik bat komunitate hori Europa ekialdeko herrialdeetan garatu izan dira. Herrialde horietan, Ukraina, Rusia, Balkanetako herrietan ere jolaz hau zea bat da, ikono bat da. Azken finean, en parte behai mundu hori ire izlagatzen du lako egin batean ez eta zientzifikzioazkoa izan. Eta Switchera ateratzea, albiste ona, ez? Jende publiko berri batera irikitzen da. Nik uste, ikusirik jolaza nibilitan hau pixkat, Call of Pripyaten, eta dan zaiakin, Switcheko jende askok erosten badu flipatu ingo dula, jolaz bat hain zaila nola izan daiteke. Uste eta apurret zailtasune be moldatute dauela, esan honeke. Izan beharko, oso zaila, nahi batzutain irutu izan zait, euliba pasatzen da eta hilein zaitezke kasi. Bai. Eta, baina, igual apretsatu nahi dute baitare pixkat, Stalker bia ateratzen dela gaur hilabete eta 6 egunera, azaroako gehiago ateratzen da.
ez dago atzerapenik, ez espero. Bueno, ateratzen da jolas hori eta horregatik igual publizitate pixkat egiteko eta berriz izena plazara ateratzeko stalkerrena jendea berriz goratu daien bigarren edizioa bertan daukagula eta itxura oso ona daukala. Bai, benetan gogo asko ikusteko zelan urtean da nago bigarrena. Eta zudin esune, hilabete eskaz falte da, ez dut uste atzeratuko danik. Edo 6 egun barrutin joie, edo ja aurrera doaz. Ez da besterik. Bueno, azkenengo, ja ikustezu da igera, jolas zaharra tekitziten, urte batzutakoa, eta jolas hau ez dakit oraindik zaharra hoa ez den. Gran Turismo 4 jolasa PlayStation 2-ako atera zena bere garaian, mod bat jaso du emulatzeaietarako. Gran Turismo 4 Spec 2 izena du, aurrekoan jarri nuen gemerontzean Telegram taldean. Banekin mod hau garatzen ari ziela, baina halako alfa edo beta itxi bat egan zegoen jolasa. Eta, ja amaitu dute garapen prozesuakin, eta ja publiko jarri dute mundu guztiak erabiltzeko. Eta gauza pila mejoraitu dituzte, kotxen teksturak eta modeluak detaile gehiagokin egin dituzte. Baita ere zirkuituenak ere, hau da orain emulatzea batekin laukan jolazten baduzu jolasa asko hobeto ikusten da originala baino. Gehiago kotxe ia guztien soinuak mejoratu dituzte, hor bai daula kriston diferentziak Gran Turismo 4 originaletik, orain kotxe asko kotxe bezala sonatzen dute, eta ez leheno bezala 150 kotxek soinu berdina zaukatela. Gehiago, kotxe modulu berri batzu sartu dituzte, Valentziako Ricardo Tormo Chester ezaguna bezala dan zirkuitua sartu dute. Hori, PSP-ko Gran Turismo-tik... Zan PlayStation 2-ko Turist Trofikoa, zala Gran Turismo motorrakaz. Hori da. Handik atera dute eta handi sartu dute, azken finean antzeko tasuna daukatela. Proba berriak sartu dituzte, zailtasunak, hainbat lizentziatako eta probetakoare balantzeatu dute. Harrigarria da egin dutena, nik zinun pentsatzen hain jolasar batek hainbeste modifikatzeko aukera zaukanik. Eta ibiltzeko nahiko erreza da, azken finean emulatzailea deskargatu dezakezute, PlayStation 2-koa, eta jolasa erabiltzen duena da, Gran Turismo 2-an aterazen beta bat erabiltzen du. Hau da, imaginatzen beta horretan ja motor grafiko eta eguntzela, eta beste guztia berri sartu dutela, beraiek egin da. Eta, beta hori deskargatzea ez da ilegala, komila artean esan daitekena, baizik eta irutu zitzaiten legala bezala dala. Eta deskargatzen duzu, gero, instrukzioa bere horri aldean dauzka, parche bat aplikatzen diozu, eta jolasa hor daukazu. Eta, orain gainera, Twitchen ikusten nahi izate baita ere, kamarai dagozkionez aukera pila bat jarrituzte, inkluso kotxeetarako, kotxe barruko kamera ere jarri dute. Hori, Gran Turismo 4 ez zaukana, hortaz. Nik ez daki, eta gaina ikusten dugu, animazioak eskuak, volante giratzen da. Nik aluzinatu dite, mod komunitateekin batzutan egiten dituzten gauzakin. Eta tontakeri bete moten dugu, baina menuetako interfaziek eta, menuek eurek hobetu inda, ez? Justo Gran Turismo beti zendala nahiko nazgarri gauzaskotan, ez? Bantzadan ez, bizitza kalitateko aldaketa asko inda, ez? Eskertuko dizenak. Eta horrek egotezte igual probetako gogo izen edo bintzet ordezkatzeko, ez? Gran Turismo 4 emulatzaietako bertzinogaz, hori hartun, beti dikotela leku danatan gordeta, noiz ipinien jolasteko. Igual hau hartun eta aldatu da, listo, besterik barik. Nire ustez Gran Turismorik onena da, guztietatik. Igual Gran Turismo 2-ak nostalgia puntua dauka, lehenengo izantzalakota, baina onena, nire ustez, dudari gabe hau da, kalitateatik. Eta jolasa denbora pila bat zeiten du, irauten du. Ni Austrian honitzanean portatil sinpletxo bat eman nuenez, hau erabilien duen, eta sartu nituen orduak eta orduak gana arratzaldetan, eta jolasa pasatzeko falta zitzean oraindik, pila bat. Eta gero jartzen bat zuzen ogotala bordutako probak eta bar, ogotala bordutako azterketa haude, hortaz, merezi du aukera atematea eta probatuz, eta jolas super mitiko bat, eta esan duten bezala Gran Turismo honena, baina orain, kasi HD kalitatean. Lander,
Analisia egiten dugu? Eskar bat? Bai, nigatzi bai. Analisia! Gaur aukeratutako bideojokoaren tartea. Lasterketatatik beste lasterketa mota batzutara igarotzen gara gure analizizen. Ze aspalditzik aurkeztu nahi notzuen bideojoku bat ekarko dutxuet, lagunartin askotan jarri duten titulu txiki bat, Speedrunners deitzen da. Seguro asko kentzun duzuela, bentsete indie jokuen panorami jarraitzen baduzue, aspaldikoa da, 2013en estrenesan Steamen, aurretizko sarbidien. Eta gero 2016en, behin betiko bertxinio egon zan, baina aurretik egotezan nabigatzaileetan jolasteko beste joku txikitsu bet, alako gauzak, beti aspalditzik hor gure bueltan, gure ingurun da bilen indie joku da. Double Dutch Games taldiek eta Tiny Build argitaletxiek kaleratutakoa. PC-en, Xbox One-en, Switch-en, hainbat bertxinio dekogu, segiz izan. Eta badakitz, irudizek ikusitxe, ze itxusi den, ze motxa, ze dana, emoten dugu alako flash joku kutre badala, bere diseinuek ez dire politxek, bere kokalekuek ez dire politxek, baina lagunek gauza bera esaten doztien, eruten emanienan etxeren batera partia batzu bototeko, ja lehenengo iritsi zezan lehenengo berbak, zer da, ondan ez dugu jolastuko. Inundik inora bez. Baina beretan, atal grafikoak ez aitzala atzera botaz, benetan jokagartasun berezizedekon lasterketa eta kasi ize festa joku bat aikaragarri zen aurrien zauz. Zelan deskribatu geinke Speedrunners. Izena gaitxik, pentsen dugu, speedrun, aliketa harinen bukatzie, joku bet, trampakaz edo trampa barik, ez dakizer. Ez doa hortik bez, lasterketa joku bet da berez, Mario Kart izenako zan moduen, objektuekaz eta kokaleku zoroakaz eta bar. Baina, kotxeetan edo ibilgaietan ibili berrien, bide plataforma joku bet dela esan bier da. Olako naste fusinio berezi bat etzen da, horren bizen artean. Giro txaldetik, superheroizek dire protagonista, hor ikusten dugu olako Flash antzeko Speedrunner izeneko superheroi bat, eta gero, bestelako itxura zoroko hainbat pertsonaia, neko koloretsuek, estetika bizizegaz, komik izena hartzen da bena ganera. Eta, horrek azibilko gara, ziztu bizizen oztopos betetako maila labirintikoatan. Bueltak abilko gara, zirkuitoetan, saltoka, irristaka, hormatatik reboteka esango dugu, olako gantxoak erabiltzen eta bar, apurbete gero salukotez mekanikak, baina naiz eta plataforma joku beti zen, olako teknika edo mekanika anistasun nahiko politxe dago izan jokuen. Birak abilko garela esan dut, zirkuitoetatik, baina ez da guztizek ize. Speedrunnersetekon berezitasun da, ez da zela birak, ez da lehenengo bukatzen da benak irabazten deu. Horren ordez, esango dugu, igual, Smash Brosen antzadekola. Ze, pantailetik kanpo geratzen danak galdu ditzen dugu. Orduen da, alako, arrapaketa joku moduko bat, zentsu baten esango dugu, nun, azkarrenak irabazten dugu bai, baina beratzetik doanak irauten dauen bitartien, aldeu irabazi beti, da ez da partidea maitxuko. Orduen, horren mozinio piloa dau, zirrara piloa, niri asko guztiat, oso joku hona dala iruditzeaten, naiz eta premisa simple eukin. Ze, horre izan dutenaz, pantailetik kanpo geratzen danak galdu ditzen dugu, zer da pastetan dana? Tempora asko bagauzen pantailan irauten, partidi lusatzen bada. Edo, lau jokalarik jolastu aldabe, edo iruk, edo bik, baina lau edo hiru egon ezkero jokalarizetako bat kanpoan geratzen bada, hau da, partidi galtzen badu, pantailek estanda ditzen dugu, markoak esango dugu. Eta holako, marko gorrizka bat azten da, derdira ditzen, eta hori txikitzen doa. Eta zer horren pasten dena, pantaile bera txikitzen doa, eta orduen, hanki esartzeko edo atxin geratzeko aukera gitxia deko izango dugu, Kontuzi bilizara, edo zein akatxiki denje, ja partidi galduko duzu. Hor pesa Battle Royala bezala, Zona txikitzen doa. Bai, bitxu, ez dut inoz holan pentsa, baina bai, zentsu hori hartzen dugu apurbet, ez da. Eta, klaro, azkenin da, zirkuito supersoroak oztopos beteta, balako kasak egon lekez, edo estenak, edo kasu batzutan gantxoa aipatu dut, Isa Amonda, edo lauki PlayStationen, olako gantxo bat boten dugu diagonalien,
Eta hori, lerro zurizedekien zabaiztatik, lotu aldugu, ezta? Eta horregaz, kulunkan ibilko gara, abiaduri hartzen garela, fizika puntu bat bai badago hor, inertzizekaz eta bar. Horren horrek danak kontroletan ikestie, zinbestekoa da aurrera itzeko. Eta, azkenien apurbete oinarrizek kontroletan menperatute, bihurtzen da joku bet oso zoroa oso ona, batez maila bereko jokalari zen artien. Hori dela igual, atali garrantzitsuna, esan dugun, ez? Pantailetik kanpo garatzera galdu itzen duzu. Zer dakar honek, ez da Mario Kart baten moduen nun, nien lazi zen oso txarra, eta azkenengo banoa lagundu ingo dozti objetuekaz, edo, partidik aurrera jarraitxiko du esango dugu, ez? Naiz eta besteanak heldu, helmugara heldu, ni jolasten jarraitxiko eta listo. Amenez, oso txarra bazara, kanpoan garatuz zara segiduen, eta partidea amaitzen da, orduan oso frustragarri zizen leike, ez da? Oso amaitxu erreta joku gaitxik eta bar. Baina lortzen badozun harmoni hori, ez da, jokalari zen artien, bizioa ikaragarrizea, ez? Inolako zabantzari parik. Imaginatzet, oso kuriosoa, ez nuen ez dautzen jolas hau, egia esan. Esan dezun bezala ez, fusio oso raroa da, Mario Kart eta estilo honetara, non lasterketa batean behar dezun eta objetua gartu ditzazketzu, eta ingurunea modifikatu zure aurkariei putadak egiteko, esan dezakeguna. Gero baita ere aspektu hori Smash Bros. Super Mario Smash Brosena daukana pantaiatik ateratzen, irabazten duzu pantaiatik ateratzen baduzu beste pertsonaia. Eta gero, orain ikusten nahi gehan bideotan ezkea ikusten, baina esan duzun, ez? Pantaia, demora asko aldi makizu, pantaia txikitzen doa, eta horre pixkat. Hori ez dakit, jolas honek, speedrunnersek edan duen zeagatik, Battle Royale-atik, edo Battle Royale-ak agian amendik edan duten kontzeptu hori. Jolas hau noizkoa da, Lander? 2013 estrenesan aurreti asko sarbidean, aurretik egon zen, berez nabigatze ditarako, baina ordu hartakoa. Handa Battle Royale-an kasuen nik dakitzen dela, beti pentsatzen holan, dala filmetik datorrena, ez? Baita ere. Battle Royale izeneko filmiena, nun mapako, ez, lauki sare bat sortzen dabe, eta gune batzuk, izten doaz, edo bomba bota den doaz, eta bar, dalakoak, ez. Baina, niko inartien inoz du ateratu ideia hori, Battle Royale kutsu edeko speedrunnersek, baina arrazoi edeko zu, egiz izan. Eta gero, Lander, ikusten dut, zea duzkazula, aukera lokalki jokatzeko multijokalaria badauka, online multijokalaria? Bizek dekoz pikoa eta online, hori, jokalari bakarrak, binaka, irunaka edo launaka jolastu leke. Eta gauzie da, onlineen teko zuzela bi aukera, esango dugu. Bata kasuala, eta besti lehiakorra edo ranked, ez? Orduen hor badauzue bai maila desberdinek, apurre bideratzeko, jokalarizek eta bar. Oso ondo da, zentzu horretan. Simplie da, baina ideiek oso ondo funtzetan du. Eta gero izan behar da, beste gauza detaile bat oso ona, pia guztia datena. Garatzaileek sortu niko mailak edo zirkuitu dauz, ezta? Errezenetik zaienera doa, nahiko anistasun nahiko txu dau, ez diro lanpillo aldatzen, girotzi bera purtsu bet, argiztapena eta bar, gero bai badaz kompliketan, oztopo gizagoaz eta holan, baina ez da bolan, izango dugu, joku egotxik bera aldatzen daben mekanika desberdinik ezalakorik, zirkuituen artien. Baina, garatzaileen zirkuitutaz gain, komunitateek beranak sortzen deuz, eta jokuen bertan txertatute dauz, ez workshopagaz aldo zuzigon. Baina kasu honetan, Euskarriz beste modu batera doa, ez da estime hartu inbersa dela, arpidetu modu batera, eta zirkuitu jaizten duzule. Jokuen menuen bertan dekozuz, boskatunak agartzen datzuz, bebai, azteko boskatunak eta holan, segiduen klikein eta deskargaitze dutxu, eta jolasten azte zera mapa horretan. Orduen, iki ez, amai ezin da, bai, segiduen, instantaneo da. Jolas ona, ez nuna ez dautzen, egia esan. Eta esan dezu bezala, ez? Lagunekin partidatzu botatzeko, parti estilo hortakoa naiz eta Mario Party da pixkatzeagoa dian. Lasaiagoak, komila hartan esan dezakeguna. Bai, jolas kuriosoa da. Ibain etxute, erun dut hau lagunen etxera, hasi direk kritiketan, itxitzat erro jolasten, eta gero
ez dire joan etxera bueltan. Han egon dire danak pantailara lotute, jolastu. Oso ona da zentzu horretan. Beira, jolas oso polita, taldeka erabiltzeko, eta pike san horiek egiten nahi baituzute. Eta izan, mekanik batzuk ez nituna inoiz ezagutzen, esan ditu mekanik batzuk beste jolas batzutatik, baina guztiak kombinatuta inoiz ez naukan ikusitan antzerako zerre. Eta beira, nahi bintze deskubritu diazu jolas hau. Ez nuna zautzen. Ikusi izan zaitu Telegramen aipatzen Speedrunnersei buruz. Aurrekoan publikatu zen uste eta analizia gerontzeako blogean. Norbaiten nahi bau informazio gehiago jaso han izango zute, analizi sakonago bat. Baina itxura polita dauka egia zen. Bai, eta honek bere komunitate fidelaeko ganera, Ja esan dugu 10 urte baino gehiago dekoz, baina alanda gaur egun 200 edo 300 jokalari artien biltzen deuz Steamen. Ez dara astakeri bet, baina, ostras, horren joku sarrak, meritoa daiko zentzu horretan. Ja, baina erraztasuna jartzen dituzunean mapak egiteko jendeak eta gainera mapa horiek erraz instalatzeko eta jolasean ejekutatzeko jendeak erantzuten normalean. Eta jolas asko ikusitugu, ez? Hau, aurreko astean komentatu genuen Assetto Corsa berria aterko dutela, baina lehenak ere bere exituan partea handi bat hori izan du, komunitateai, modai eta hori. Ateak irekitzea eta ez oztopori jartzea. Eta nik uste hori garrantzitsua dela eta hori beti ere gehiago ikusten ari garela. Hortaz, jolasu. Norbaitek aipatzen dugu, eiakola itxusiz iruditzen, Hanna-Barberan kutsua gaitzik. Eta bitxu, hortan besto pentsa inoz, baina bai, egiz esan Scooby-Doo eta Arriketarran eta lako komiki estiloa bai badeko, komiki animazio estiloa bai badeko, egiz esan. Baina bai, nire batez itxusiz iruditzatena da jokuen beran grafikoak, ez? Flash animazio kutretxu horrek. Ere sarmidekila bai, da niri hon ja ustetan daztez, baina azikera baten gogortxu bileke bat, ez diseinu asko. Gogoratzen dizu, beste garai batzuk gogoratzen dizkitzu. Bai, hori zengo da. Ganera, joku oso ezaguna izan, eta youtuberrak eta lakoa jolasten ibiltzen zirenak, gero DLC pillo hasi ziren ataratzen euren itxurakaz eta eskin batzukaz. Horrek ondino normali, baino itxusiz hauek izan lehik ezela. Batzun arabera, aprobetetan eta lehiko bertan. Eta esan dut, gaur egun 200 edo 300 jokalari bueltan dauzela, baina garatzaileek jarraitzen da bez, eguneraketak ataten, nahiz eta oso txikizek izen. Txapelketak eta lakoak antolatzen da bez ofizialki eta lako gauze, orduen, hori, komunitateen aldetik babesadeko, baina baita garratzaien aldetik bai. Nitxosko jolaza, baina lehen osan duguna bezala futbol manager jolaza bezala, nitxo hori oso fidela. Hori da. Lander, gaurkoz amaitu zaigu denbora. Speedrunnersena deskubrimentu polita, ez nuen inolaz ezagutzen. Eta jolas interesgarria, ze gaina olako jolas pike hau dutena niretzat onak eta txarrak esaten dira. Onak ondo pasatzetelako txarrak bakitelako zein gantxada harrapatzen duten batzutan. Baina... aukeri gure da duzu, bakizu, euro baten, edo 2 eurotan, edo saltzen da olako zer, osak ez du balizu zebez. Oso ondo. Gaurkoa hain dugu, txatean egontzaten guztioi norbait, Reki, Tazio, zitalera ipatu dute, ez dakit izan dugu. Nik uste albistea Alien Isolation berak postuko dugula, Alien Isolation berriak. Seguro baiet. Eta, Lander zurire eskerrik asko, hemen egoteatik eta bitare gaur erlojukoan eiteatik programa, saioa. Eta, besterik gabe, urrengo arte. Agur. Urrengo arte bai, onde bili.